Baina, horren azpian, Santa Katalinen azpian, Andrea de Maria, arrusari horren Andrea de Maria. Eta azpian ez infernua, zametan litzen zuten demezala, eta idazten edo irakurtzen demezala, baina purgatorioa. Zer nahi du horrek? Bistan dena, purgatorioan, edo infernuan, edo purgatorioan, ez da surik. Zeren, suga egiteko, sugaia behar da, sugaia materiala da. Eta bestaldean ez da sugaik, jenkoren ere muen ez da sugaik. Beraz, irudi bat da. Beraz, eta orduan, bakarrik jendea sustatzeko, penetan diren eta garbitzen ari diren harimak, gure otoitza merezi dute eta otoitz egin onduko haientzat. Eta otoitz horitarik bat, Andrea de Maria otoiztea da. Ez du besterik erran nahi. Ara hori da, gainetik guziak ez da ezin etxi behar eta purgatorioak sekulako, penetako zerak direla, suak eta kanton, hori guziak dena irudiak dira. Pentsatu dira, baina irudien gilean behar da ikusi zer erran nahi zen. Betiko historioa da, jartzen ditugu irudiak gauza egia batzu bezala. Ez dira hala. Gauza bera erranen dut Santa Katalinaren dako. Eta Alexandreko Santa Katalina ez da sekula izan. Horra saindu bat sekula izan ez dena. Historiokei badakik hori. Hor egina izan da, guai erten dena bezala, eleberri bat, roman, egiten ziren anitzola, giristeno egiten zituzten, eleberria egin zuten, handere bat bizik erregala bat, eta kantori guziak, martira ziren guziak, eta hori egin zen biziki goizik, mila urtea baino lehenago egin ez ziren, eta gero erdiaroan hori hartu zuten gertakaria bezala, gertatuz, baliz bezala. Eta hortik abietu dira, beraz, eta kofradiek eta beste, bueno, historikoki deusik ez da. Ez du eran nahi deusik ez duela balio, eta hortan hori nahi dut azpimarratu. Zerbaitetan sinesteko ez da behar berazkoa, hori izan dela, hola gertatu dela. Gure baitan sortzen du mundu bat, egiazko mundua dena, gure baitakoa da, kanpotik heldu zaukun erakin batek egiten duena, eta guk horrekin baten mundu bat egiten dugu. Zer erakusten du eta giristino baten dako eta Alexandreko Santa Katalinak. Bakarrik jenkoa maite zuela, eta bere bizia eman duela, eta bere fedearen zaintzeko. Ez da besterik bilatu behar. Emaztea zen, beraz, neskakazten kofradia zen. Eta ara neskakazten neskakazten, ordean, eredu bat bezala zen, da bere bizia, egun guzietako lanetan, eman behar dela, bere jenkoaren horretan, ez du besterik eran nahi. Nahiz eta historikorik deusik ez den. Ara, hor erraiten aldugu hori, ez du gauza bera kristoren dako, zeren historikoki baitako kristo izan dela. Ez da bate gauza bera. Nahola gertatzen dira, gauza batzu, hala, Jondone Mikele. Jondone Mikele, aingeru batela, arkangelu batela, eta zeindako zarri duten hor, eskuineko parte hortan, eta Jondone Mikele, eneiduriko hor leku uso bat bazerako, tapatu behartzen. Eta orduan, dena tapatzeko egin, hori tapatzeko egin da, gaineko eta ene ustez. Orduan, ez dut erten gaizki dela, eta horrek ezbaitu arazoa nahi baduzu eta trenkatzen. Zergatik Jondone Mikele. Hor zergatik, ez da nik ez dakit. Biziki arraroa da ikustea Jondone Mikele errataula batean. Biziki arraroa da. Zergatik hor. Santa Katalina aipatu duzu eta kofradiak aipatu duzu. Kofradia hori behar duzu kusia bat egan. Ze kofradia mota den hori? Kofradia hori, esemplu bat egan dauzot, gure denborakoa. Dik ezagutu dut, gure herrietan, ahatsan ebestetan bezala zen, eta hialarren, eta neskato gaztiak biltzen ziren, ez kofradia batean, bana erten zuten, kongregazionean. Neskato gazte zeno, zireno, neske gaztek, bazuten beren lekua, eta elizan, eta halako lekuan jartzen ziren, mantelin esuria bazuten, kongregazioneko neskatuak ziren. Ez zuten botuik egiten, ezkondu arte hor zuten beren lekua. Ezkontzen zirelarik ateratzen ziren.
Holako zerbait zen kofradia. Erran ebeita, otoitzeko anaidi bat bezala, zeren hemen hain zuzen, hain segur, pentsatzen dut, emazteak ziren, neskak ziren, pentsatzen dut. Kofradia bat ziren gizonenak, jakina, zer nahi kofradia mota bazen. Eta beti zen, espiritualki aintzinatzeko bide bat bakarrik, kofradia bide bat zen. Bazien gisa guzi da kofradia, bazien kofradiak hile nehorztekoak. Zazizu. Bazien jende hiltzen zirenak, ez zuten familiarik, kofradiak iten zuten, behar zen guzia egiten zuen, eta elizadera maitea, eta hilo biaz, eta lurra zilatzia, han sartzia, kofradia, hilen eta ehorzteko kofradia zen. Hala, holako kofradia aniz bat zen gizarate kofradia. Eta hori ere, neska gazten da zen, eta Donibaneko inguruetan, bazen, kofradia hori, eta hemen, bazitu zen dretxoak. Diru kontuan ere, zeren, ordean hemen taltzietan, bietan, bada, Santa Katalinaren, eta irudia. Bietan bazituzten beren eta egin beharrak, eta beren dretxoak ere beren eskubideak, kofradiakoak.